Asmoa da jakitea zer gertatu den eta zenbat pertsona sufritu zuten giza eskubideen urraketak eta beste sufrimenduak gerra zibiletik gaur egun arte. Eta hor daude bi garai, ez? Oroimen historikoa, gerra zibiletik Franco hil arte eta gero gertuko oroimena deitzen dela 70tik gaur egun arte, ez? Orduan, nazioarteko maila esaten da egia, justizia eta erreparazio biktimarekiko eskubidea daukatela, gu gaude egia jakiteko, ez? Gu justizia eta erreparazioan beste mailan daude, eta gu ikerlaria bezala, gure lana da jakitea, laguntzea jakitea, zenbat pertsona sufritu zuten represio edo giza eskubideen urraketa horiek. Proiektu hau ondo atera dadin, herritarren laguntza behar dugu, bai ala bai. Azken finean, represio edo violentzia edo giza eskubideen urraketa mota batzuk ez daudela dokumentatuak, ez daude dokumentazio historikorik, ez dago paperik. Orduan hori dokumentatzeko, gauza horiek dokumentatzeko, herritarren laguntza behar dugu beraien testigantza dokumentatzeko. Oso importantea da, eta nik uste dut lortuko dugula testigantzak eta beti lortzen dira eta testigantzarin esker radiografia hori osoa lortuko dugu. Oroimen bulego hori irekiko dugu iraian eta Arantzeadiko ikerlari bat egongo da dokumentazio jasotzen edo ematen, ez? Eta izango da ikerlari bat, Arantzeiko ikerlari bat egongo da. Ez dugu egingo ikerketa partzial bat, baizik eta osoa. Ez dugu ikertzen bakarri biktima batzu, depende zein zen biktimarioa, baizik eta biktima guztiak. Ez? Eta irizpide nagusia da giza eskubideen urraketak. Orduan hor sartzen dira bai frankismoren biktimak, baina baita ere azken urtetako, azken hamarkadako biktima mortalak, torturatuak, estorsionatuak eta bar, ez? Orduan hori da memoria integral bat edo osoa. Ikerketak hainbat artxiboetan lan egin behar dugu, bai tokiko artxibotan, baina baita ere probintzial autonomikoa eta baita ere militarrak, religiosoak. Orduan lana sakona da eta bere denbora behar du. Azken finean artxibo asko begiratu behar dugu, bilatu behar dugu informazioa hori lokalizatzeko biktima guztiak, ez? Orduan, bueno, pixkanaka egingo dugu, lehenengo tokiko artxiboeta eta gero jungo gea estatu mailara lokalizatzea informazioa. Oain tokatu zaigu oain egitea, orain egiten dugu, seguraski pixka berandua dela gauza batzuk dokumentatzeko, baina aprobetxatu behar dugu momentua eta oain da importantzia hori testigantza oso jasotzea, porque ez badugu jasotzen represio eta giza eskubideen urraketa horiek oain ez da existituko eta bueno, aprobetxatu behar dugu momentu hori. Tokiko lan hauek oso importante dira, badaude beste ikerketa batzuk globalak, ez? Euskal Herria edo Hego Euskal Herria ikertzeko ikerketa global batzuk, baina nik uste tokiko ikerketa oso importante dira eta gero eta gehiago egiten dira, porque karo, gaur egun arte oainik ez dakigu gure herrian zenbat pertsona sufritu zuten errepresio bat edo bestea, eta hori ikerketa global batean ez dugu jakingo, albarro jungan behar gea, ez? Jendea ezagutzea eta hor egotea.